Eta nondik atea zu astua, adiskide? Baserritar batek, utzit. Bai? Baserritar bizardun batek. Periko izena. Periko, bai, asto arraskoa. Noa guaz, sozio gaur? Gaur mungiara. Jo, mungia. Ta, ze pasatzen mungian, adiskide? Gure egin beharra gaur, bagadia, Olentzeron etxia topatzea. Olentzeron etxia topatu? Olentzero mungian bizia. Bizi omen da. Ez nekin? Bai, da bere etxia mungien omen dao. Poleki xau. Bai, kieto, Periko. Periko, lasai. Ega, iso. Tranqui. Dios, es indicado, por Dios. Lasai, Periko, lasai. Ai, oinanka, ezin dije, Dios, Nacho duatoz nauke, me cago eso. Oi, Jose Mari Bakero bezala ole biliko nauk. A ver. Ikan kaldu zuzka, nik motxas eskat. Hola. Hola, nahikoa da. Hola, ze. Hola, eramango zez. Oi, bezan bakeruak eritxuta daudenian. Etzan. Vale, ondo zuaz? Bueno, bombita botako zi, baino gaizkire ez nua. Gaztu ahi. Sastu zen. Dios. Igual ese Cristo. Etzio. Sartu zuko? Zer guaz, Olentzeron bilao, Sierra Morena, Curro Jimenezen bilao, zer guaz. Sozio? Mungia, ordo. Ordo mungia. Bai, aldatu, Gure egin gizun argia, ozta? Bai, Olentzeron etxia bilatu. Vale. Ni herrialdean nihua. Zu herrira? Bai. Vale. Ni baserria osotan. Vale, orduan astu azukartu, Periko azukartu. Oso, japa. Bona, dizkide, diola. Bai, bona, dizkide. Sorteon. Periko eta palotes. Aio. Bai, sorteon. Bai, hone zurekin egin hau. Ez egin zu, agur? Bueno, Periko, etorri honea, musu ematea. Una musu bat. Bai, muaka. Hala. Bai, aio. Ika adea jonbiekela, horrezen atzetik etorri. Bueno, bani adea jongonez. Bueno, aio. Bat astu eta bestia gehiago. Bueno, ongi etorri herri txiki euskal kantuen... Letu tarjeta adizkide. Ongi etorri herri txiki kantari euskal kantuen gauean izeneko saio berezi hontara. Herri txiki kantari euskal kantuen gauean, ez altzeon izenburu luzegoi programari jartzeko. Programa baten izena eman beharrean, unibertsitateko tesi baten izena diduri. Edo Bernardo Atxagaren azken liburuaren izenburua. Bueno, pagadi, nik uste dut izenburu luze hori ipini diotela, gaur eskaintzeko gauza asko dauzkaulako. Esate baterako, musika, herri txikietako gure lagunak edo umorea. Eta gau berezi hau pasatzera mungiara etorri gara, mungiara Olentzeroren bila. Bai, ikusi dezuen nola etorri ginen mungiara. Bueno, gaur goizen etorri gea. Gaur abenduak 24. Eta, bueno, nire adizkideari, baserritar bizardun batek asto utzi dio. Periko izena duen astoa. Egia esan idea ez dakit oso nadan, nahi nuke ladan iba 4x4 bat utzi izan balio, asko ze praktikoa. Bueno, zu betik ejaka, Periko aston majua da. Bai, aston majua bai, baina zu etzea oso ondo konpondu astuan gainean, Ila mungian etorri beharren, Castro Urdialesea, Bueno, baina gauza da mungian gaudela, hemen gaudela, eta gau berezi badaukagu, sorpresas eta kantuz betetakua. Beraz, belarriak ondo zabaldu. Bai, eta kasuren batean, belarriak itxi komenigarria izango data. Ez dut izenik emango, laso. Bueno, festa astera doa, beraz, Gabon mungia. Gabon mungia eta Gabon etxeko guztiei. Gabon. Kaixo ta oles gaur Gabon degu, egu berrian bezpera. Urte guztia pasa ondoren, herri batetik bestera.
erregutzera joan dadila, opariak zabaltzera, olentzeroren bila guziok, mungiara bildu gera, olentzeroren herrira eta olentzeroren etxera, olentzeroren herrira eta olentzeroren etxera. Esan bezala gaurkoan kantuak parte garrantzitsua izango dira gurian, eta hortarako noski kantariak behar ditugu. Gonbidatu berezi asko gerturatu dira gaur Mungiara. Gaurko lehenengo kantari taldia pilotariek osatzen dute. Eta uste nire sozioa Pagadi beraiekin daola. Pagadi, zeintzukin zaude? Bai, adizkide, hementxe gaude pilotari bi belaunaldiekin, gazteak eta gazteagoak. Bueno, pentsatzen dut, gazteek kontsejun bat izango dutela, gazteegontzat, abesteko edo gaur bezalako egun bateako. Bueno, guk ze kontseju emango dio hiri guk kantatzen ez dakigu, osak. Bueno, lasai dioteko eta gozatzeko gintzat. Arki, bai. Eta bueno, gazteagoak, ze abestu behar dute? Aldapeko sagarraren. Jo, aldapeko sagarraren abesti erresa ez dut hartu, baina nik sorte guztia opat die, seguru kriston partida egingo dutela gaur. Segi abestera Iker, Joseba, Oñatz eta Pablo. Ara, mutilak. Segi, oita dira. Aldapeko sagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, txoria zegoen kantari. Aldapeko sagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, txoria zegoen kantari. Txiruliruli, txiruliruli, nor dantzatuko te du soinu txori. Txiruliruli, txiruliruli, nor dantzatuko te du soinu txori. Zubiburu zelaieko oianaren zolan, solaren zolan, lili bat bada beilari. Zubiburu zelaieko oianaren zolan, solaren zolan, lili bat bada beilari. Txiruliruli, txiruliruli, nor bilduko ote du lili xarmantori. Txiruliruli, txiruliruli, nor bilduko ote du lili xarmantori. Aldapeko sagarraren adarraren puntan, txoria zegoen kantari. Aldapeko sagarraren adarraren puntan, txoria zegoen kantari. Txiruliru, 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 dantzatuko te du soinu txori. Txiruliru, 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 dantzatuko te du soinu txori. Anton, ze iruditzu pilota gixak? Gazti gondo da gaztia beko beto. Gaztiek ondo, gaztiok hobeto. Bai. Da, zertan faio dube, gaztiak? Sarrenek. Bueno, apurba nervioso. Nervioso. Pablo eta Oñatz nervioso. Bai. Da, txiruliloli, alan botaten bada bete gadi, neu patrapo. Bueno, Anton, eharki. Maritxu, zuri beste galde bat inguzut. Neri behitu lehikezu nahi bozu, Bai. Hombre, ya lo creo. Zupa bagituko. Maritxu, zein da zure sukaldeko espezialidadea? Nire sukaldeko espezialidadea? Zein da? Zer esango jazu?
Tranquil, denboriako. Zure espezialidadia. Makarroiak? Makarroiak. Bueno, makarroiak lobatxu ipintzen ziraz, bai. Bueno, tranquil. Espezialidaden bat? Espezialidaden bat, karrilera, bai. Karrillerak, jazta. Karrillerak, esan dia zoarki, karrillerak. Ea gonbidatzen duzu, egun baten karrillera jatea, Bai, izan nahi dozu nien. Bale. Bai. Maritxu, beste gauza bat. Zu Otxandioko izan da, seguruna urrengo kantua ondo ezautuko zula. Seguruna. Baina, egon pixkat, Egon pixkat. Eta kantu hori kantatzera ETV-ko sukaldetatik 2 sukaldari atera ditugu. Bat, David de Jorge, bestia Ramon Roteta. Eta kantatuko dena bestia, Maritxu, Txantxibiri. Txantxibiri, txantxibiri gabizanian, Elorrioko kalian, 14 atzo trompeta jotzen, 7 astoren gainean. Txantxibiri, txantxibiri gabizanian, Elorrioko kalian, 14 atzo trompeta jotzen, 7 astoren gainean. Atzoak ziren txiki-txikiak, atzoak berriz kristonak. Nola de Montre konpontzen ziren, 7 astoren gainean. Atzoak ziren txiki-txikiak, atzoak berriz kristonak. Nola de Montre konpontzen ziren, 7 astoren gainean. Saltzen, txakur txiki baten karameluak, y está muy bien, esaten du konfiteruak. Saltzen, txakur txiki baten karameluak, y está muy bien, esaten du konfiteruak. Cuando vamos a Otxandiano, Santa Maña egunean, me cago en la mar, tomaremos chocolate, sombreruaren gainean. Cuando vamos a Otxandiano, Santa Maña egunean, me cago en la mar, tomaremos chocolate, sombreruaren gainean. Garki. Maritxu, ze iruditu? Letra ondo? Letra txarto. Adios. Letra txarto, ondo hasi orduan. Vulkano aztu zaigu. Vulkano. Amaitu gaizki, baina ahotza ondo. Bale. Maritxu, behon lasei zehoi zuei tokatzen zaizueta. Hoxe. Bueno, herri txiki inferno handi zaioan, herri txiki asko ezagutu ditugu, eta baita herritar asko ere. Eta herritarrek historia ederrak eta bitxikeriak eta denetik kontatu dizkigute. Bai, eta horregatik berriro ere herri txiki batera joan gara, 24 orduz, bertako egunerokotasunean murgiltzeko asmoz. Hori bai, okaziontarako erarik egokienean, kantari. Ikusiko zuen ze bideoklip ederra egin degon, honek 2 milion YouTubeen da torrenten kristoren arrakasta izango du. Jarri bideo. Goizian jekin nahi zuerte honean, tanke bat topatu dut neure kafesnean. Ez daki zer daukagun, bakean la guerra, baina ni bada espadan, egin dut puskerra. Hurra, fandangua, hortxe duzu fandangua, geure guztukua, hortxe duzu fandangua, geure guztukua.
Zerbait egitekotan zuzen eta artez, zorri bakar bitu dut urpistola batez. Orain galdurik nago beldurrez bete eta muniziorik gabe gelditu naiz eta. Furra, furra, fandangua, hortxe duzu fandangua geure guztukua, hortxe duzu fandangua geure guztukua. Bakarra dutako lehoia, auspoari eraginez dirudi lehoia. Eskua jarten badi, honegin desaion, zerbait eziolakori gertatu zitzaion. Furra, furra, fandangua, hortxe duzu fandangua geure guztukua, hortxe duzu fandangua geure guztukua. Ikusiko da zer dagoen berri, jakintxuenak ere ezin du igerri. Furra, furra, fandangua, hortxe duzu fandangua geure guztukua, hortxe duzu fandangua geure guztukua. Bueno, Pagadi, ze iruditu zaizu emaitza? Ni txundituta gelditu naiz. Haze artista pila batu genituen. Zuere bai emorta? Bai, artista kuadrilla benetan merito handia daukazue, baina, Pagadi, usteot egi oso esatea bidezkoa dala. Eta asko kostatu zitzaigun bideoa txukun gelditzia. Zitzaigun ez zitzaien, behar izan dialako benetako artistak. Bai, benetako protagonistak, baina ikusiko zuen zenbat izerdi bota genitun gure lagunak bideo honean jartzeko. Kusi. Jose, mortadelo, morta? Morta, deixen. Morta. Pola txera, pola. Eman behar dau lo zaudela. Jaiki, inkorporau, kamera betxuta, gaur goizan jaiki nahi zuerte honien. Tirrin. Gaur goizien jaiki nahi. Kafes nia da? Tanke bada hor barruan? Gero behiru. Eta tanke bat topatu du. Morta, amendik Hollywood dugu, zera gustazio, Hollywood dugu. Begi bat edo ateatzia badakazue? Bai. Bai. Todas, antidotuz keras. Zerbait egitekotan zuzen eta arte. Azarra bezin, Maritxu? Ontxe. Furra, furra, fandangua. Bi musu gai, bi patxo gai. Hombre, zelan ez. Emon, jo. Ze hautza zu, baritono, soprano, bajo, eze? Ni amugu armuruen. Almodóvar? Almodóvar kantantio gala. Arroto. Mozart, Mozart, vale, Mozart. Mozart kanta utxe juen? Txaki. Pavarotti edo? Pavarotti. Bueno, Luis Polanco, Pavarotti. Pavarotti maian. Bideoklipeko zuen zatia, esplikatuko zuen kantuan zatixa. Motza da, Hortxe dago fandangua geure guztukua. Hortxe duzu, Dagoela duzu. Duzu. Eskua jaten badit, honegin dezaion. Zorionak, aintzane, oso ondo. A ver, bota. Honegi, eskua jaten. Koizute? Ai, egin dezaion. Etxe aldiz, aspaldi torre. Bai. A berre, hau nintxe jarriko dugu. Tagoin galtxa hor, nik hautxiko saitutela. A ber, hola beto? Hombre, beste presentzia da, bai. Bai. Cervantesi olakorik gertatu zitzaion. Oso ondo, aintzane, oso ondo. Ametsa besten, 5, 4, 3. Eta orain banoa berriro era. Hortxe, ez da gehatzen, bustila da taktila, ber. Oso ondo. Orain bitxalako koltut eta argi izan dute, bai. Efektu espezialak, bai.
izango da, bihar ikusiko da zer dagoen berri? Jakintxuenak ere ezin du igerri. Ez, aurrekoa. Mitxin. Mitxin? Ez dakiko hemen egurretako abesti badan edo James Bonden pelikula berria, txekatua. Adios, beste extra bat. Nik esan baino hori ez bat! Hauze, gora zaldezina, zuen laguntzarekin amaitu dugu bideoklipa. Esker bila diotzez. Bueno, azelako artistak, azelako aktoriak, Benetan denbora gutxi behar izan gendun bideoklip hau osatzeko. 2 egun konkretuki, Bueno, Maritxu, eskerrik asko zeuri ere, Gauza da, gaur abenduak 24 izan da, eta olentzeroin presente eukita, usteot areto hontan badagola pertsona bat konkretuki, urgenteki olentzerori opari bat eskatu beharko liokela. Konkretuki bat, urgenteki. Morta, nun zaude? Morta, usteot olentzerori eskatu behar diosula pijama berri bat, mesedez, pijama berri bat. Bai? Bestalde, Amets nun dao? Amets, ze moduz? Bueno, Pagadin ere sozioa. Oso abila omen da teknologia berriekin, oso abila. Bai, iPad, iPod, iPhone, Twitter, 20, Facebook. Dena kontrolatzen omen ditu, baina Amets, zugatik espalitza oraindik musika itzali ezin da egongo litzake. Beraz, eskerrik asko, Amets. Eta eskerrik asko, bai. Eta eskerrik asko zue guztioi, lagun guztioi, benetan berriro ere Pagadita biok zuen etxean hain ondo hartzeagatik. Txalagot eskatu dizuko. Bueno, eta jarraituz, beste pauso bat emanez. Badakizu aurten Durangoko azokak 50. urte hurrena ospatu duela. Euskal kulturan izan duen eta izaten jarraitzen duen garrantzia ukaezina da. Eta horregatik gau berezi hontan omenalditxo bat egina izan diogu Durangoko azokari. Eta horretarako euskal kulturaren ordezkari batzuk gerturatu dira Mungiara. Eta uste dut Pagadin nire sozioa beraiekin dagoela. Hemen ditut 6ko kuadrilla, 6 belaunaldi, esparru eta lan desberdinekoak, baina denak komunean euskara maite eta euskal kultura sustatzen dutenak. Bueno, Aizpea, ze abestuko dezue gaur? Gaur erabaki deu, Oskorriren Euskal Herrian euskeraz kantatzea. Euskaraz? Hemen txerik huazti, Arantxaur eta Bizkaia, Aizpea Goenaga, Maria Zunanda, Gontzal Mendibil, Xabi Paia eta Zurriña Hidalgo Euskal Herrian euskaraz. Euskal Herrian euskaraz nahi dugu hitz eta jolas. Lan eta bizi euskaraz eta hortaragoaz. Bada garaian noizbait dezagun guda hori galde edo irabaz. Zabalbideak eta aireak gure hizkuntzak ardezan arnaz. Bada garaian noizbait dezagun guda hori galde edo irabaz. Euskal Herrian euskara hitz egiterik ez bada, bota dezagun demokrazia zerri askara. Geure arima izen usteko bezain odol galduak ez gara. Hizkuntza gabe esaidazue nola irtengo naizen plazara. Geure arima izen usteko bezain odol galduak ez gara.
izan dakizu euskara dela, euskaldun egiten gaituena. Poliki. Periko, ez gara ondo konpontzen, Periko, ez diazu kaso ditzen, geldi. Wow. Geldi. Periko, ez diazu kaso ditzen, geldi. Wow. Hola ezin duzu itxu, behitxu. Hame lagago zoitzut, da etorriko azure jabia, bale? Tristez jarri, etorriko jabia bila. Tristez, Non, pa. Perico, pa. Venga. Iepa! Haupa! Usain gozu hemen, Bai. Zetan gabiz? Hemen talo egiten gabiz. Talo egiten? Bai. Zeizen da kasu? Aitor. Oin ezin datzut eskurik emon. Zela ingo orduan? Ez dakit, holan. Aitor, zuaiz ni, urtezkotako. Olentzeron bila nabil. Mungian etxe omendoko olentzeron. Bai, hor dauka, baina ez dakit oin aspaldian geupe ikusi bagerik gabiz. Nuntan badakizu? Utxura gara? Bai, ni baserria aspaldi da nik ezagutzen dut. Da, azaldi ezu? Oin lehenengo baserri ikusten dozuna, emetik urten da lehenengo baserri ikusten dozuna, eskerretara inbar dozu. Eta gero eskerretatik gora, eta handago Madalen ermita, bai? Bai. Handik berantza joan, da gero barriro eskerretara. Rotonda bat ikusiko dozu, eta handik paraje galdetu, ze handik paraje dago. Orduan, hemen diurten da no, eskerretara eskumara? Eskerretara. Hemetik urten, eskerretara, lehenengo baserrian noar eskerretara, eta gero gorantza joten dozunean, handago errotondatxo bat, eta gero handik ikusiko dozu. Handik galdetu, ze handago, handik paraje dago, olentzeroen etxea. Topauko dozu? Hemendik eskerrera? Eskerretara. Usto baiet. Eskerrik asko. Venga, Zeuri, ia topatzen dozu. Bai, eskerrik asko. Venga. Epa! Hombre, lagun, zer topatzen zaila ametzen zola tipa? Galduta nabil. Galdute? Olentzeron etxien bila nabil. Zeu eze olentzero behintzat ez da? Ez. Zeizen da kaso? Izena Santi, ni, Santiago. Bai. Santiago o Santi? Santiago. Bai. Zelan detxu bizut? Gaztetan, umetan Santitxu, gero Santi, txoin Santiago. Eta honeko izena patinete. Patinete? Txina tiator, bai. Patinete izena zeukipini duzu? Ez, patinete ez da izena, haure propietatekoa izena. Ze kapritxo gehiago da kasu, Santi? Kapritxoarik, anetxan hori guzguz. Bale ba, guazen ba. Guzteko? Honen izateko simulador eskiar, izateko niri, erdera. Simulador eskietako. Eskietan da bila, haude, haren makina, ikisteko, eskietan. Pikarmen ikizula. Bitxo. Zasorian zauz, Bai, ezatu behinke, apitxuetu gure peletan, jakuzi barruen. Jakuzi da kasu? Jakuzi, bai. Bai? Nahu ergisa zenatik, Santiago? Hore argi da, ba, apitxue fainia kompletitako. Fainia kompletatzeko? Sala festa miniaturiteko. Sala festa miniatura? Miniatura. Jakuzi dau, telosinoa dau, txinotateke, karritxez gehienak honek... Honek adornuak, da merkea dire, honek ez da diru askori balio. Santiago, zuk gutxu gura bera dakizu, olentzero nun bizidan? Handik etosaria. Bai? Barrin bajetu duzu, Bajau? Handik bajetu, eta gero eskoire merzu. Gero eskubira? Eskoire egite gero segidu aurrantza. Segidu aurrean? Eta gero mungi bueltako etxe batzutan, lotu, pregunta, nire produktu ez duzu moduen. Hortik bajau? Hori. Gero? Arabera. Bai? Handik titu. Nora? Handik aminu guztetan dati, mungirentza. Ia suertia bat dau, eta kegonatako kidule, umian ilusioa behar da. Eskerrik asko. Hori, ondo ba. Gerarte. Bare ba. Bueno, Aitor eta Santiago, eskerrik asko zuen azalpenagatik benetan, Oin, zuen azalpenak ulertzia zailagoa da, Einsteinen erlatibitatean teoria ulertzia baino,
Zuena azalpenekin, olentzero aurkitu ez baina mareatu egin nintzen, Santiago, mareatu, bai, pixkat. Santiago, bestalde, zer da hori? Patinete motorizatu bat, eski simuladore bat, jacuzzi bat, eta diskotekako argi bola bat. Lagunok, enekien Mungiako baserri baten nengoen, ala Fabio Briatoreren txaletian, Bueno, kontua kontu, bi lagunek earki tratatu ninduten eta txalo bat eskatuko izuet bere gintzen duzu. Santiago, hau amaitzen danean bisok zure etxea, jakuzira, txampan pixkatekin, sala de fiesta en miniatura, zutani, bai? Bueno, ondonengo gonbidatuek oholtza guztiz beteko dute. Herritxiki infernu handiz saioan ezagutu genituen, eta aurten bigarren aldiz Kontxako bandera beraien herrira eraman dute. Pasai Donibanera. Gurekin prest dauzkagu San Juango batelerak. Eta kantatuko duten abestia euritan dantzan. Txalo bat mesez. Bizirik nau, taulan sentitzen az, topera nau, geurrin orkez nau geldituko. Egun goibelau, egun argi bihurtu nahi do, gaurkoan, gogoak dekoteta. Kale erdixen ez dut inoren baimenik bier, dantzan azten nazier. Dantzan kalien, danak begiren, dantzan kalien, eurixe da. Eurixe da. Zapala dago itibera eta saltoka botxikoan, asketzen ditzen azri, guzti-guztiez, lagunan dago itibera, ustaritzen zein gaztetzen, barimadik hautzen direz, kalien, euritan dantzan, kalien, euritan dantzan, kalien. Eta gure holtza ebakuatzen duten bitartean, hemen gaude urrengo taldearekin. Tu al norte, jo al surreko talde katxondonekin eta Reyes Prados bere gidariarekin. Zer modu, Reyes, ondo? Ondo, bai. Bueno, Reyes badakit ondo konpontzen dela flamenkoarekin, eta guain nik esango dit, ea nik zemoaz konpontzen ari zen flamenkoarekin. Ikusi. Bueno, eskerrak. Bueno, talde katxondon hemen daukau, Ekain, Maialen eta Irati daude. Prest, zea bestu behar dezu, Nor-nori nor, baina gure erara, bai. Vale. Zun nor-nori nor, kosta zaizu ikastea, edo zailago izan da tu al norte jo al sur aurkeztea? Bazdakinik, Agian aurkeztea... Ez da resto izango, Bueno, denbora gehiago galdu gabe, guazen abestea. Venga, artistak, segi. Hemen tu al norte jo al surreko taldea, Reyes Prados, Ekain, Maialen eta Irati. Nor, nori nor.
boska eta pena, baina gaur kantatuko ditugu hemen euskal kantu ederrenak, hemen euskal kantu ederrak. Nori nor, balintzatasun puntibo, joder, balintzatasun puntibo, joder, kantatzen badakigu. Nori nor, balintzatasun puntibo, joder, balintzatasun puntibo, joder, kantatzen badakigu. Andaluzek esan dute euskara oso zaila dela, eta nik kontatu die tribukidegin naizela, baina batzek ez dute ikasi nahiko der, batzek ez dute ikasi nahiko der, ikasi behar dugu. Nori nor, balintzatasun puntibo, joder, balintzatasun puntibo, joder, ikasi behar dugu. Nori nor, balintzatasun puntibo, joder, balintzatasun puntibo, joder, ikasi behar dugu. Balintzatasun puntibo, joder, balintzatasun puntibo, joder, ikasi behar dugu. Nori nor, balintzatasun puntibo, joder, balintzatasun puntibo, joder, ikasi behar dugu. Adiskide, orain kolore desberdinetako gonbidatu batzuk dauzkagu. Kolore desberdinak zesan edozu, azal koloria? Ez, kolore politiko desberdineko gonbidatu batzuk. Kosta zaigu, esatean bezala Diose ayuda, baino Eusko Legebiltzarreko laukide dantzan eta kantari jarri ditu. Dantzane bai? Bai, bakaizu gaur egunen, politikari batek telebistan dantza ez badu egiten, ez da politikari ona. Bueno, ni bentsat irrikitan nago gure legebiltzarkideak dantzan eta kantuan ikusteko. Bai, ikusi. Sartu bidegu. Sartu. Kolore eta gustu guzia, denontzat ez dira berdina. Kolore eta gustu guzia, denontzat ez dira berdina. Urdina, zuk nahi duzu urdina, maiteago horia, bien artean berdea sortuko da. Eskerra, eskuina, Iberero aintzina, bakoitzak bere bidea, berarentzat onena. Kolore eta gustu guzia, denontzat ez dira berdina. Kolore eta gustu guzia, denontzat ez dira berdina. Jonekin maite mindua, Zoritzarrez arantxa da, Jonen amodioa ze lastima. Alboan beti dauzka, Baiolga eta baiolat, eta nik maitatzen dut amaia, mundua gaizki egina da.
Kolore, kolore eta gustu guzia. Denontzat, denontzat ez dira berdina. Kolore, kolore eta gustu guzia. Denontzat, denontzat ez dira berdina. Kolore. Bueno, sozio, zer irutu zaizu? Polita baino, nahi dantzaitzeko gogua baino, etxeko paretak margotzeko gogua jarri bideuak. Bueno, sozio, ikusi dugun izela ibili nahi zen olentzerun bidea mungian, da zure ibili zera eta ikusi beharko dugu. Bai noski, haze bilaketa izan dudan gaur goizean olentzerorena mungian. Ikusi nahi aldezue, sartu bideoa jainkoan izanean. Mungia izan zen urteetan gogo mobilaren ekoizpenaren egoitza. Baina esan digutenez, Euskal Herriko ikaskin famatuenaren egoitzare bada. Komentatu digute Olentzeroren etxea Mungian dagoela. Ba, ea aurkitzen dugun. Barkatu, kaixo, egunon, ni Mikel zu? Ni Josefina. Josefina, urte askotako. Eskerrik asko. Bueno, galdera ba, Josefina, zu mungiarra zea? Bai. Esan didate Olentzero mungian bizidala, egia da hori, Josefina? Bai, esango jazu favorez nun dagoen Olentzeroren etxia? Olentzeroren etxia dau, joan bertu zu emetik eskerrera. Eskerrea? Aurrerantza. Aurrera. Gero zubile pase bertu zuen. Zubila pase. Eta gero beste eskerrera uste be. Eskerrera berriz. Aurrerantza gero. Handi data guzkuzen. Bale. Orduan zubila pasa, hemendik eskerreta jun, gero eskerreta. Aurrerantza. Bai. Eta han... Horko kale guzin pasa? Bai eskerreren berriz. Baina eskerreta beti, ezta? Bai. Bale. Bueno, kutsi da zubidea, Josefina. Earki eskerrik asko. Bai, ondo segi. Egoizko gara. Ara, Mungiako grafiteroek ere oso presente dakate Olentzero euren eginkizunean, ez da kasualitatea. Olentzeroren etxea hemen inguruan egon behar du, baina ni lehen bezain galdutan nabil. Beste norbaitik galdetzean ikua. Kaixo! Apa. Egunon, ni Mikel zu? Iñaki. Iñaki urte askotako. Mungian nabil ni Olentzeroren etxea bilatzen da. Hemendik urrun dago edo bertan edo... Ez, ametik ez, baina bakizu hemen urrun ez dugula esaten, hemen asau. Asau esaten da, aiba, ez dekin. Paraje. Paraje ere bai. Bakizu mungin badagola gauza berezi bat, dantza taldea egiten dauena Olentzeroren egunean. Bai, Olentzeroren dantza da. Olentzeroren dantza da, Olentzeroren musikagaz. Haz egiten da, Mungian bakarrik? Nik dakidala Mungian bakarrik egiten dugu. Haze fijazio dakazuen Mungian Olentzerokin, Bai, bueno, guretzate tradizio polita da. Esango txundun dion behar dozu, hortik gora joan. Eta gero plaza pasatu eskerretara joan, gero udaletxa ikusiko duzu horrean. Handik eskerretara joan. Eta bigarrena eskerretara zoaz, berantza, hortik aurrera joan, eta ikusiko duzu rotonda bat. Rotonda bat. Rotonda horretan, bueno, rotonda ikusi baino lehen zubia pasatu behar duzu. Zubia pasatu, gero rotonda ikusiko duzu hortik eskerretara joan, justoan, estazioan, trenan estazioan, hortik aurrera joan, eta erraztu bako duzu. Erraz, oso no, Iñaki, eskerrik asko. Ondo segin. Oiga, Dios, a ver, Olentzero dana. Kaixo, zu Olentzero alzara? Nik ez. Ez? Bueno, ba, sentitzen. Utaskotako gerorte. Agur. Bueno, udaltzaingo bate baino, bueltak gehiago eman ditut herri hontan, eta, a ber, nun batxe aurkitzen dudan Olentzeron etxea. Betxe, den banda sartuko naiz galdetzea, a ber, zehose badakiten. Kaixo! Egunon. Ni Mikel naizu? Apa, Nerea. Urte askotako Nerea. Galdera bat, Olentzeron etxea bilatzen nabilta, zuk zehozer badakizu hortaz? Olentzeron etxean, bai. Bai. Gure dozu zautu? Bai. Mira, suerte izan dut. Bai, terremetik. Bueno. Hemen deko zu Olentzeron etxea. Hau da Olentzeron etxea? Bueno, nik haundixegu imaginatzen duen, baina benetan nahi altzea. Bai, pero pasaka hemen Olentzero txikitzu da. Guzu? Bai, noski. Etxo. A ver. Adiós. Bai, txikila da, bai, Olentzero. Olentzero, hor deko zu, Olentzero beretzean.
Bueno, olentzerorentzat abisua, gaur erregaluakin burua esposkatu, zuaitzentzat eta pagadintzat GPS bat. Haze desastria, herrin galduta ibiligea. Nik olentzero ez nun inundi bilatzen. Mungia guztia ezautu eta baina olentzero ez. Eskerrak Josefina aurkitu dudan. Josefina, eskerrik asko zure argibidengatik. Josefinan argibidei esker, 12 kilometro gehiago ibili naiz, alperrik. Zubiti pasar rotonda kendo ez dakiz ez, baino, bentaja, abantaila asko dazka, Josefinan argibideak. Ipurdi jago gortu zait, illa Kim Kardashiani baino ipurdiko gorragoa galitu zait. Bueno, gero olentzero aurkituet, nerearen dendan, olentzero aurkituet, olentzero edo olentzerito. Mini olentzero. Ez dakit olentzero zan edo Iker Muniain. Hola, tiki-tikitea. Eskerrak eman nahi dizkiet, Josefina Iñaki eta nereari, txalo handi bat eskatzen dut. Eta konklusio bezala nahi nun esan, olentzerok eta pagadik antza handia dakatela. Zergatik, babiak telebistan handiago ematen dutelako. Eskerrik asko. Maritxu, behitu lekezunari, Behitu lekezunari. Oinarte zein kantari guztau jatzuk geixen? Niri Gontzal Mendibilek eta bestu da biena. Gontzal Mendibilek eta bestu dena, ero Gontzal Mendibil? Bueno, berak eta bestiak. Berak eta bestiak. Vale, batxalo, temango ibaiei, oinarteko favorituak euro dieta. Bueno, Anton. Bota. Anton, aurkeztuko izkizut urrengo lau gonbidatuak. Seguru zautze itxuzula gainera. Euro kirolaria dira, hain zuzen herri kirolak eite dituzte. Eta desafioak egiten ohituta daude plazan. Baina gaurko desafioa desberdina izango da. Desafio musikala. Ikusiko nola ezautuko dituzun. Azteko alde batetik Aitzol Atutxa eta Jose Mari Olasagastia iskolariak eta bestetik Irati Astondoa eta Alasne Etxaburua segalariak. Zeinen alde zu, Anton? Ni neu askoran Atutxan alde. Atutxan alde? Ze Olasagasti sokazaldu nitiko ja sartxu. Sartxu da, baina gaur kanturako? Kanturako, ona, egokizie. Vale, Olasagastien alde kanturako. Bueno, ikusiko zela kantatzen da ben, kantatuko daen kantua Maritxu izango da. Txalo. Maritxu nora zoaz eder galantori. Iturrira Bartolo nahi badezu etorri. Iturrian zer dago Ardo txotxuria. Biok erango egun airegun guztia. Maritxu nora zoaz eder galantori. Iturrira Bartolo nahi badezu etorri. Iturrian zer dago Ardo txotxuria. Biok erango egun airegun guztia. La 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 la. Maritxu nora zoaz eder galantori. Iturrira Bartolo nahi badezu etorri. Iturrian zer dago Ardo txotxuria. Biok edango degu nahi degun guztia. Maritxu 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 Maritxu. Bueno, Anton, kirolarien aktuazioan desafio bai, baina desafinazio batzuk egon dira,
Bai, egondi, baina normala da. Olako neskaiarrak albuneuk ite, ba... Desafinatzea normala. Desafinatzea normala da. Bale, gisa da. Bueno, Maritxu, ondo izi asuntua? Ondo, aurra jarraituko orduan, bai? Bai. Bueno, oin herri txikiak alde batera utzi eta hirietara joan behar dugu. Hain zuzen, Euskal Herriko 5 hiriburu bizitatuko ditugu. Ta Pagadi bakestetxean ez dakit norekin dago, baina, esango ja, Pagadi. Hementxe dago dizkide, herri txikitik hiri handira pasagera. Eta hementxe gaude Iruña, Bilbo, Maule, Donosti eta Gasteizko alkate jauntxit gorenekin. Bueno, Juan Mari, herri txiki infernua bada, zer da hiri handia? Hiri handia Bilbo, nola ez? Baina, nik uste dut hiri guztiak hemen gauzenok hiri handia garela. Hiri handia, noski. Bueno, zek abestuko duzue, Michel? Lau edo zazpi herrietako abesti bat hor gontzal mendibilena. Izango da? Arraban bagare hasten da ez. Oño, abesti polita. Bueno, Joseba, zu igual pobre de mi abesten ohitutango zea, baina abesti hau ensaiatu duzu? Bai, zertxo bait behintzat bai. Bueno, oso, guztura gehatzen geha. Zer da zailagoa Gorka? Udaletxeko pleno bat edo abesti hau abestea? Ez dakit nik. Ez dakit nola moldatuko garen abesten, baina, bietan ere gustora. Ensaiatu zueneko? Ba, ez gehiagi, baina asko ensaiatuta ere alperrik. Pastilla joanola bat, eukaliptosko zer behar dezue? Alperrik. Bueno, mutilak, guazen abestera. Araban bagare, Gipuzkoan bagera, Txiberun bagire, ta Bizkaian bagara. baita ere Lapurdita Nafarran. Araban bagare, Gipuzkoan bagera, Txiberun bagire, ta Bizkaian bagara. baita ere Lapurdita Nafarran. Guztiok gara euskaldun, guztiok anaiak gara, naiz eta hitz ezberdinez, bat bera dugu izkera. Guztiok gara euskaldun, guztiok anaiak gara, naiz eta hitz ezberdinez, bat bera dugu izkera. Araban bagare, Gipuzkoan bagera, Txiberun bagire, ta Bizkaian bagara. baita ere Lapurdita Nafarran. Herri bat dugu osatzen, eta gure zabarkeriz, ez aigun utzi ondatzen. Bagare, bagera, bagire, bagara, euskara askatzeko, oraintxe dugu aukera. Bagare, bagera, bagire, bagara, euskara askatzeko, oraintxe dugu aukera. Dakizuen bezala, igandero herriz herri ibiltzen garagu herri txiki inferno handi saioan. Herri asko bizitatu ditugu, baina batzuk bereziki unkitu gaituzte. Horietako bat adibidez, Behe Nafarroako Baigorri herria izan da.
Baigorritarrek egin ziguten harrera ona eskertzeko nik opari bat egin nahi izan nien. Eta hortarako bertara joan nintzen lagun berezi batekin kontzertu berezi bat eskaintzera. Kontzertu baino lehen, baina publiko bila ibili ginen eta kontzertu emateko leku apropos baten bila ere bai. Ikusi ze gertatu zen. Non, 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 non. Toute la journée, elle fait non, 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 non. Non, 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 non. Errobi baia. Bai, bai. Zaguna. Oso. Talde bat ere, bere omenez. Hori, ene laguntza harrekin, Anjedu Alde eta Michel Dukorrekin. Niko, Baigorrin, hemen etxeak txuriak eta lehioak gorriak. Bai. Iparraldean leku askotan bezala. Hori, ematen nik hori turistentako karta postala, ba? Bai, ez da. Kuku, aio. Denak paso, denak haizu, txasbazterra hartu dute, bai eta etxe zaharrak, hartzain gorda edo etxola. Frontoreaino joango gara, ez da? Ados. Mementoan nahundira. Niko zulase, hau, produzio lana, niri da. Hopla. Lase. Ordian duk konzertu improvisatu bat, ez? Improvisatu, baina... Eskenatoki hau izango da, Niko. Nik askoz txarretan egin diat. Goiti eta beti, banabila zuni beti. Paisai edarra, Zinez edera, biazki, bai. Nego zu kantatuko bioko inpizkat, bueno, zeu kantatu ni lagunduko izu pizkat. Bai, zigarroa. Bai, zenuke, Jinkuak ezaririk, familiaren buru, urrea izu da, ama bezainaita. Haur gizako zunbait, harrien ungurian, hori da egiazko, bizitze perfeita. Benana higabiak beitirade hartian, hortan da Rodrigo ez jakin zer haitan. Aita fruntutan, nigarretan ustia edo punitzia maitiaren aita. Bueno, Niko etxart handia. Ohore bat izan zan eretzat bere road managerra izatia. Bueno, Nikok 40 urte daramatza tabako erretzen. Eta medikoak beti izan dio tabako usteko. Ez du sekula lortu. Bueno, Nikok aurkitu du tabako usteko metodo egokiena. Neri zigarroa eusteko eskatzia. Hemendik bezarka hundiak bialdu nahi dio nik hori seguru nago zuberoan gu ikusten egongo dela. Latxalo bat berantzan mesedez. Han egongo da, altzirukun, edarki erakutsi zian eta zela esaten, altziruku, Niko. Bueno, kontua kontu, jende pixkat bildu gendun, eta leku aproposare topatu gendun kontzertua emateko. Hain zuzen, Baigorriko leku politenetakoa, Baigorriko Eliza. Leku ederra, dudarik gabe. Egona zein lehenago, hemen? Bai, eta maiz kantatu jatzeben, eta nula ez, kanto zahar bat, ene aitaren Espainietaik ikasirik. Kantatuko oso? Epera. Nahi oso nian. Eta Euskal Herri osorat hedatzen jagu, Sibeotar kantoe bat, basen nafartar lagunekin, basen nabarrez lagunekin. Eperak badititzu bere bihegalak, bai eta bürün gani kokarda ejer bat, zük ere balin bazünü gaztetar zünejer bat, neskatilen gogatzeko
Bilhoi polit bat, zuk ere balin bazunu, gaztetar zune bat, neskatilen gogatzeko, bilhoi polit bat. Amorosak behar luke, izan lotxagabe, gaia zebiltia ez duken herrabe. Egunaz ebiltia dezorreleike, txoriak ere oro, haier soz dirabe. Egunaz ebiltia dezorreleike, txoriak ere oro, haier soz dirabe. Ya la la, ya la la la, ya la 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 la, ya la ya la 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 la, ya la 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 la. Azkenian atzaman du, oibena tristeki, lumarik eigerena, behizaio errori. Astebete falta da 2015 urtea bukatzeko eta deno gaude 2016 beira. Batipat, Xabi Paia eta Eneko Goia, baina dano gaude urte berriari begira. Urte berriak gauza berriak ekarriko dizkigu. Euskal Telebistan ere telesail berri bat estrainatuko dute. Eskamak kentzen. Eta hemen dauzkat Euskal Herriko eskamak kentzaile edo eskabetxera jatorrenak. Bueno, Loli, ze abestu behar dezue? Beti eskamak kentzen, beti eskamak kentzen. Osondo, abesti egokia gaurko. Elena, barkatu, ni bagar mikroa. Elena, zer da zailagoa, eskamak kentzia benetan edo eskamak kentzen abestia? Zailagoa, benetan eskamak kentzia. Ba, bueno, ez galdu minutu bat eta segi eskamak kentzera guaintxe. Hain gal, eskak. Eutxiko jai. Bueno, emitxe diku azti, Elena Irureta, Loli Astoreta, Carmele Larrinaga eta Ainara Ortega eskamak kentzera. Beti eskamak kentzen, beti eskamak kentzen, beti eskamak kentzen, beti eskamak kentzen. Zer garagu, nor garagu, eskabetxera geragu. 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 Beti eskamak kentzen, beti eskamak kentzen.
Bueno, Maritxu, zein da zure ETV-ko programa gustokoena? Niri gehien guztietan jatena Teknopolis. Teknopolis, zuria. Bai, eta Anton zuria? Niri Sautrela. Sautrela. Bueno, ikusten zuen kultura sustatu ETV, eh? Bueno, gaur ere Euskal Telebistako aurpegi ezagun batzuk ekarri nahi izan ditugu gurera, abestuko duten kantua zea maizen negua joan data izango da. Baina, gonbidatu asko dia, eta Maritxu nahiko nuke laguntzia pixkat. Bakoitza bat esango, esan zu lehenengua. Ibon Gaztañazazpi. Gaztañazazpi? Egon. A ver. Gaztañazpi. Ibon Gaztañazpi lehenengua. Bueno, hori, txalo. Maritxu, lehenengo bigarna esaten nahi duzu? Bigarna? Olga Zabalgo Gaskoa. Bai, Olga Zabalgo Gaskoa. Urrengoa Xavier Lapitz, Claudio Landa, bestia? Jose Ituarte. Ana Urrutia eta Julian Jantzi. Txalo bat bera gintzat. Elurra joan direnean, nire mendien artean, eguzkian teloian atzekaldean da. Ateratzeko beldur da, beldur eszenikoa, aspaldian tzestu ez duen obra honetan. Izpi txikiren bat agertuz doa gaurkoan, postazun handi batek bezarkatzen hau. Mesedez ozen esan, negua joan egin dela, niri harima hotzak ez du sinisten eta. Gaztanduna zazu orain, ururdinen artean, orain lainorik ez da, aurpegi biluzia, tadarrua jotzean, garrasiriko zenena, gordina maigabea, negua joan data. Ikusteko nire begiek entzuten ez dutena. Mesedez ozen esan, negua joan egin dela, izara guztiak erreritut eta. Gaztanduna zazu orain, ururdinen artean, orain lainorik ez da, aurpegi biluzia, tadarrua jotzean, garrasiriko zenena, gordina maigabea, negua joan data, negua joan data. Nire adiskideak baigorren egin duen moduan, nik beste bideo bat egin dut. Bai, bideo bat baino, esperimentu bat. Lasai ontzaiezte, esperimentu hontan inorrek formolen sartuta ez du amaituko eta. Elgetala joan itzan, motibo sentimentalangatik, eta elgetako lagun batzuekin esperimentu hori egin nuen. Esperimentu musikala. Ikus ezazue jainkoan izenian.
Ongi etorriak danok. Bueno, zuek pentsatzen dezue gaur Star Warseko azken pelikula ikustera etorri zeatela. Baina ez, gaur esperimentu baten parte izango zeate. Zuek ez dezue zer ikusiko esperimentua kortinaren edo teloiaren atzean gertatuko delako. Baina zuek entzun egingo dezue. Ni zuekin esaliko naiz, zuen erreakzioak hobeto ikusteko. Zer da data? Guz pelikulik uste etorritxu? Ez dakit Ikusi mendizalean, baso eta zelaian, benditontor gainera, igo behar dugu. Ez nekeak, ez da bide txarra gora, Euskal Herria, Euskaldunak gara, Euskal Herrikoak. Hemen benditontorre Gustatu esperimentua? Bueno, nik orain arte ezagutzen ditun kantatzen zuten futbolariak. Julio Iglesias, Zuaitz Gurrutxaga nire adizkidea, eta Paco Bullo bai, Madriden egiten zituen kantadengatik. Baina, bueno, ikusi dezuen bezala, Euskal Selezioak etorkizunaz aparte badauka Orfeoia, eta ez nola nahikoa, galaktikoa. Partidua etzan oso ondo hasi, baino txaloka amaitu zuten. Txalo bat nahi dizuet eskatu, Euskal Selezioko Orfeoiarentzat eta Elgetako lagunentzat. Eta Agatha Christie novelatan gertatzen zen bezala, dano bildu zaituztet azkenean Olentzeroren misterioa aklaratzeko edo garbitzeko. Bai, argitu dezagun misterioa behingoz. Ikus ezazue bideoa. Hor bi pertsona daude, guazen galdetzea zazu. Bestia, pertsonak. Bi lamia. Lamiak zuek baldakizuen unda Olentzero. Ez dute ezer erantzuten, baino espare lasai utziko hiet. Igual begietara begiratu eta harrizko estatua bihurtzen naiz.
Pentsatzen dut, hau Mari Domingi izango dela. Ikastolan ez ziguten erakutsi Mari Domingi eta Olentzero zer ziren. Bikote, senare emazte, maitaleak, erlazio irekia zuten, polimaitasuna, auskalo. Nola ez, herri txikin beti animaliak azaltzen dira. Hementxe dukagu aker beltz, inglesez black aker deitzen zailona. Ongi abarrak, No. Bikotia gustu ebilia. Ara, etxe bat, egun guztian bila ibili garen etxea. Pentsatzen dut Olentzeroren etxe izango dela. Hombre! Jo! Hau da? Hau izango da, Olentzeron etxea. Nik usto baiaz, eman dizkin indikazioekin. Bai. Bilok hemen bilatu ganez. Aizu, Hona bai. Ta perikoak zein dezu? Ez ginen konpontzen. Hasi naiz, ez ginen konpontzen, penia eman dit, erdin agarrez galditzu, baina parkautala dut. Bueno. Jabiek hartu gozoan. Vale. Galdetuko du, a ber, Olentzero etxean dan. Atien da. Hau izango ez da? Bai, guzkin hori hor da, atien izango. Bai, a ber. Timbrek esan da. Kaso! Iepa, ni Mikel zu? Ni Blene. Blene, urte askotako. Olentzero esea, Bueno, Julene, Olentzeron etxea dau? Bai. Bueno, ondo etorria. Hemen bizi da. Bai. Bai. Ondo. Baina, gaur ez da. Nola ez da hola? Ez, lanean dau, mendia, Hogeita lau da gaur. Ikatzaiten, eta regaliak? 24, karo, 24. Urtean egun batian lan egiten dut, gu egun hortan etorri gea. Baina, zuentzako opari bana utzi dau hemen, Adios. Basak izan bagatu zela, hola? Bera dana daki. Nerengo, zuentzako, mesu bat izu da. Zer da, no? Kaixo, zuaitz eta pagadi, zuen modura ni ere herriz herri ibiltzen naiz herriko jendearen ametsak egi bihurtzen. Beraz, horrela segi herri txiki inferno handi programarekin. Hemen uzten dizuet opari bana, ondo merezita duzu eta onak izan, Olentzero. Karta personalizatua, Olentzerona. Tanen hau, Adios. Eskarrik asko, Julene. Eta, zuentzako zaiz. Eskarrik asko. Jode. Ze izangotea. Zen erdiluak, ze izangotea. Zer dago? Talot? Enigma eta misterio liburu bat. Aiba, Olentzero gondo ezautzen du. Bueno, hau seinale bada. Seinale bada, bai, lafirki bazala. Bai. Abertzuk zer dakazun? Ze izangotea, a ber. Adios. Berdia da. Euskal Selezko kamiseta, bai. Sekula jantzi ez nagona, itxu. Egila, zen mozillo, jarri. Hoxe Euskal Selezioa, hoi ofiziala zea. Ofiziala gea, herri txiki selezio hundi. Eskarrik asko, Julene. Bai, plazer bat, ezautzia, eta eskuminak eman Olentzero eta Mari Domingi eta Barnaie. Gure dozunean, gaur izan ezik, beste dozunean guetan. Bai, martxuan, apirilean etorriko, Karo. Hoi da. Eskarrik asko. Bai, eskarrik asko. Bale, agur bai. Bueno, hemen txeguaz, oparekin. Bueno, ondo pasa, ondo faldu, eta bakik. Osea, ganbaga bardinak eta kontxukun jan, eta piñoia gehiagirez, hortzetako txarra izatea eta. Ikusi dozuen bezala, Olentzero ez gendun etxian topatu, baina Olentzeron ordezkariari esker, Juleneri esker, opari batzuk lortu genituen bintzat. Bai, jauna, opari ederra gaina. Nik, Euskal Selezioko kamista jantzi duanean, aurkezle lanak utzi da berrio futbolean hasteko gogua eukidot, eta esango izuet, urrengo hastian proba bat daukatela Realakin, Realeko veteranuekin, ia sortegi dauan, pagadi. Ondo. Bueno, nik Olentzerori eskerrak eman nahi dizkiot, baina galdera bat dauka berarentzat. Ze gertatu da Olentzero duela 37 urte eskatu nizun eskalestriakin. Pakete ireki eta abanderado kantzontziloa zeuden barrun. Olentzeroi esker bizitza berri baterakore badakat mudagarbia. Eta errege magoi esker beti pakete ireki eta koloniak. Errege magoi esker Imperio Britanikoa baino kolonia gehiago dazkat. Bueno, pagadi, kontua da mungiera etorri garela Olentzero ikustera eta Olentzero ikusi gabe bueltatuko garela. Bueno, gaua izanik, Euskal Herrian barrena ibiliko baita, opariak banatuz. Magina lan badaka gaur. Bai. Olentzero joan zaigu, mendira lanera, intentzioarekin
ikasikostera. Aditu duenian Jesus jaio dala. Azerka etorri da berria ematena. Gure olentzero, ipautzian duela eserita dago. Kapoiak ere baitu arrautzatxuekin, bihar merendatzeko botei arduakin. Olentzero buru handia, entenimentu jantzia, batarratzea nera nomendu, batarroak pausania, baino berri pambia. Ospatzen delako gabon, amestu eta itxaron. Ospatzen delako gabon, amestu eta itxaron. Bada espada erreparatu, gero parerik dagon. Olentzeroren magia lagun, agur da egu berrion. Agur da egu berrion. Kantu zahar bate dio ator mutiletxera. Kantu zahar batek eta nire amak ordu hontan ator mutiletxera afari joztuko zain. Ni banua bilamona. Bueno, egon, badi, un aurretik guk ere zoze kantau beharkauta. Kantatu, beste abesti bat? Ai, azkena. Ez aldituzu nahikuak izan. Azkena. Azkena, zer abestu behazu? Ator. Bueno, ba, ator. Sebastian, tonua zuko emango zu? Tonua eman, bai. Gozuek kantatu gurekin batea, danok, Ator mutiletxera, gaztaina siberak natera, gabon ospatu zero, aitaren damaren ondoan, ikusiko Oin bai, astero esaten dugun bezala, esaera zar bate dio, herri txiki infernu handi. Ba, herri hau infernua bada, biba infernua, biba zuek, egu berrion eta eskerrik askola, no? Eskerrik asko.